Bideo honetan, Zarauzko udaleko web orrialdean eskaintzen den zerbitzu bat nola erabili azalduko dugu. Kasu honetan, tramiteak atalarena izango da. Goiko menuan klikatzen baldin badugu tramiteak atalera eramango gaitu. Eta bertan, bi aukera ditugu. Tramiteak online egitea eta ordainketak online egitea. Oraintxe bertan, tramiteak nola egin azalduko dugu. Klikatzen dugunean, zerbitzua euskeraz eta gaztelaniaz egiteko aukera izango dugu. Kasu honetan, jende aurreko erakustaldia, dirulaguntzak, tramitera bilgarrienak, biztanleen udal errolda, aukera mordoa daude. Erabilienak atalean hainbat aukera ditugu. Sarrera erregistroa, udalean helbideratutako ordainagirien kopia ateratzea, erroldagiria. Kasu honetan, erroldagiria nola atera azalduko dugu, askar-askar eta modu errezean. Bertan klikatzen baldin badugu, erroldagiria zer den, zertarako erabiltzen den eta informazio guztia aurki dezakegu. Eskubiko botoiari klik eginda, errolda ziurtagiria deskargatzeko aukera izango dugu. Barruan klikatzen baldin badugu, abisu bat aterako zaigu esanez Adobe Reader behar dugula instalatuta edukitzea gure ordenagailuan. Onartzen dugunean, identifikazioa askatuko dugu. Zarauzko udalak eskaintzen dituen zerbitzu telematikoak erabili ahal izateko, identifikazio bat beharko dugu. Identifikazio asko daude eta udaletik gomendatzen duguna Baku da. Baku gaztelekuan, kazetagunean eskuratu dezakezue, baita Osakidetzako edozein zentrutan, kasu honetan Zarautzen, anbulategian. Behin Baku eskuratu dugula, saioa hasiko dugu. Saioa hasterakoan, NaN zenbakiarekin sartzea aukeratuko dugu. NaN zenbakia jarriko dugu, gure pasahitza jarriko dugu, eta sartu klikatuko dugu. Kasu honetan, koordenadak eskatuko dizkigute. Baku eskuratzera joaten garenean, emango dizkigute koordenada hauek. Koordenadak jarriko ditugu, eta jarraitu emango diogu. Jarraitu ematen diogunean, gure ziurtagiria deskargatuko da. Eta hemen goian, deskargatzeko edo inprimitzeko aukera izango dugu.